Orain dela 15 bat urte hasi ginen hainbat pertsona Bolondres, gure lanak bukatu ostean, pues furgoneta batzuk hartu eta jende honi laguntzen. Gaur egun elkarte horrek hasieran Mientzinen familiarekin hasi ginen eta gaur egun elkarte horrek 850 voluntario ditu eta 9 furgoneta. 14 kartzelatara iristen gara eta gutxi gora bera astebururo eramangarriago egin nahi izaten dugu familia guztien pues zigor extra hori. Kubritzen zituen bizita minimoak guk ezin genuenean joan bera joaten zan bakarrik eta pues konturatu zan ke gure familiak zeukan arazoa beste zenide eta askok eta askok izango luketela. Orduan horren ondoren hasi izan ba Bolondres bezala miren txingidaritan. 15 urte hauetan eduki ditugun esperientzia guztiak eta familiaekin eduki dugun harreman horretan bai barre bai negar egin dugu eta konturatu gara momentua iritsi dela apur bat egoera hau azalerazteko eta jendarte guztiak ezagutarazteko. Eta horregatik antolatu dugu maiatzaren 7an furgoneta martxa horretan irudikatu nahi duguna da preso bakoitzeko furgoneta bat lortuz, 400 furgoneta, 400 errealitate, 6 kilometroko furgoneta ilara bat, eta horrekin irudikatu nahi duguna da asteburu errepidetan sortzen den egoera hori. Yeah.